Eguerdion denoi, eta ongi etorri. Ezer baino lehen, eskerrik asko etortzeagatik. Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidea, aldarri horrek bildu ditu hemen demokrazia garaian Azkoitiko udalean herritarren ordezkari izan direnak. Ez daude denak, baina bai denetarikoak. Siglen gainetik, oinarrizko eskubide bat defendatzeak batzen dituelako. Azkoitiko historian, inoiz ez den argazkia da, ikusi ez den argazkia da gaurkoa. Jabetu gaitezen guztiok honek duen balioaz. Beraz, eskerrak ematea baino ez zaigu gelditzen Urrat taldearen izenean. Erabakitzera goaz, denok batera, elkarrekin. Honen bestez, gaurko protagonistena da hitza. Egun guztioi, historian zehar, eta ez gutxita, gure ordezkariek Euskal Herriarentzat burujabetasun eskubidearen defentsa egin izan dute. Batzutan herri mailan, beste batzutan garaiko erakundeetan. Gaur, hemen bildu garenok, aurkezpen honetan eta jende aurrean zera adierazi nahi dugu. Azkoitiko herriaren zerbitzura egon ginen eta gauden alkate eta zinegotziok Euskal Herriarentzat erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugula. Horrela, guk ere aniztasuna oinarritzat hartuta kolore, adin, pentsaera eta izaera ezberdinetako azkoitiarrak erabakitzeko eskubidearen aldeko ekimen honetan parte hartzera animatzen ditugu. Egiten ari garen aldarrikapena lau arrazoi hauetan oinarritzen dugu. Lehenena, Euskal Herria nazioa da. Bigarrena, Euskal Herriak bere etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidea du. Hirugarrena, Euskal Herriaren burujabetasuna aldarrikatzen dugu. Eta laugarrena, herritarron garaia da. Horrela bada, demokrazia parte hartzailearen alde gaudelako 2018ko maiatzaren 7an, Azkoitian egingo den herri galdeketa babesten eta bultzatzen dugu. Beraz, dei egiten diegu Azkoitian guztiei herri galdeketaren aldeko sinadura ematera, eta nola ez, maiatzaren 7an botoa ematera. Eskerrik asko guztioi, gure esku dagoelako erabakitzera goaz. Gora Azkoitia, gora Euskal Herria!